Bueno, esan dezuen bezala, txulalai taldia, musika talde bat baina askoz gehiago da, ezta? Bai, hori da. Zen baseate, bertan? Bueno, hasiera baten gu ginen beste proiektu batetik gatoz, Kantu Kolore proiektutik, eta nolabait proiektori amaitu egin zen, eta esan genuen, Inigo eta Bio bertan ginen, eta esan genuen, zer egin dezakegu... Etxetik atatzeko. Etxetik ateratzeko, edo beti ibili gara musika sartuta, morbilduta... Saltan zaudetenak izin ezu, saltatik egin. Venga, gustatu zitzaigun pila bat, irakaslan azbe bai, eta orduan aurrekin asko ibiltzenaz, eta ikusten nuen, aproposa zela jarraitzean nolabait hildo beretik, ezta? Vale. Eta benetan izan dela gozamena beti, horreleko gauzak egitea. Orduan, printzipioz, gubio hasi gara proiektuarekin bere buru belarri, gero gehitu zitzaigun argine, eta gerezti, talde haundi bat osatu dugu, gutxi gora bera 11-12 pertsona gaude. Talde arrasate horrean, ezta? Bai, gauza bada, gero zuzenean ikusten dana, baina gero dago horra atzetik lanketa haundi bat, ezta? Hemen gertatzen eguna bezala, nahi bakarrik ikusten dira, baina hauek gaidea ikusten zema jende da hemen, kamarak eta zuzendarik eta makillatzeiek eta hola, daude hain guapo da. Hala, benetako momentuan horretzea batek ematen du, baina beste atzeko lan ondie da, leheno komentatzen etxu gena, ezta? Bueno, eta ze ikusiko deu, zuen ikuskizun batea jutelen ikustea. Zer topatuko deu bertan? Bueno, gure ardatza da guk esaten duguna beti. Musika, dantza eta jolasa. Eta orduan gure ikuskizunak dira antzerki musikala, non antzestu egiten dugu, beti dago gai bat jorratzeko, eta gero egiten duguna da, musikarekin, dantza, jolasak, eta azkenean zer dinamikoa, umeak alde batetik ikasteko eta beste aldetik ere ondo pasatzeko. Musikal bat, baina hori da, denentzat, eta ondo pasatzeko, eta bin bitartean gauza ikasteko. Azkenean helduak igual umea bezain ondo pasatzen dut, hobeto askotan, ez da? Askotan, bai. Askotan, hobeto. Etorri bazara. Hombre, garrantzitsua da, egia esan, umiak entreten dituta balin badabe, helduak oso ondo pasatzen dugu, Eta egia esan bolako lekutan ezin hobia da. Bai. Baina kanta batzutan gaina, insistitze dugu, gurasok ere zehatzeko eta animatzeko eta egiten du, earki pasatzeko. Eta udaberri hau, nondik noa ibiliko zate, ja ikuskizun asko dazkazue lotuta, edo nola dijo? Bueno, amaitu dugu orain Gabonetakoa, eta orain sartuko gara inauterietan. Bai, inauterietan, eta orduan, espero dugu inauteri guztietan, ibiltzea horre mosorra erekin gora da bera. Eta zeo nadan, ez da, entretenitzia, eta aldiberian esitzia ere bai, ez da? Esatezula hor, oinarri batzuk sartu, ez da? Bai, gainera betu, gure lana da, kantak egiterakoan, pentsatu behar dugu ondo, zein izango den landuko duguna. Osea, azkenean beti gai guztiak daukate gero proposamen didaktiko batzuk. Gero gure webunean ikusi aldirenak, eta irakasleak, aurre eskuntzako edo lehen eskuntzako sartzen dira bertan, materiala osagarriarekin kanta hori lantzeko. Ez da bakarrik gero ikuskizuna ikusten dana, baizik eta gero kanta horiek ere eskolan lantzen direna. Eta orduan, gure helburua hori da, ez da azkenean umeak disfrutatzea, baina aldi berean ere ikastea. Modu egokenean. Ondo pasatzen duten bitartean, ikastea eta... Eta gero nahi gabe ikasten du gaina, ondo pasatzen nahi eta nahi gabe barruan sartzezeik eta ikasitezu, ez da? Bai. Eta hau guztia, zenek antolatzeitu kantu horiek, ikuskizun hori, nola moldatzen dezu? Zein da hor artifizia hau dana martxan jartzeuna? Bueno, azkenean proiektuaren bihotza Mikel da. Kanta beak osatzen ditu, beak idazten da ideiak gehien bat, gero denok sartzen ditugu, ez da? Bagoaz gure aportazioak egiten, eta haitzu honetaz indeken ezake, edo abertzeitzut, eta orduan beak hortik garatzen ditu. Asko mareatzeie, Mikel, asko mareatzeie. Lagundu izteie, zailena da, norbera ezagutzea, eta gero, ezagutzen duenean, aguantatzea, ez da? Urte asko dara magu elkarrekin, eta asko ezagutzen gara, eta badaki bazkenean bakautzean nolako horien, ez? Hori interesgarria da ere, bai. Eta, orduan, ikuskizun hauek, eseita ikusten dira, zeatik, mugitu zaitez da ikuskizunan izena, ni pentsatzen dut, hor... Habitu, segun no zauden, mugitu zaitez da ikuskizun bat, azkenean antzerki musikala, eta horiek aretotan egiten dugunean, jendea jasarrita dago. Gero, hori da, zelan azten den, eta gero zelan amaitzen den. Baina, prinsipioz... Horreneko abestitik beti egotean da jendea altzatzen dana, eta gaina justu ikuskizun honen
helburua pixka bat da... Dantzan jartzia jendia, ez da? Bai, mugikorrak alde batera utzi, bueno, ez dut oin spoilerrik egingo, baina... Bota, hortako gaude, hortako gaude. Ez, bai. Esaten dute, ez, aurrak mugikorrak utzi, eta pixka bat mugitu behar direla, eta pixka bat ondo jan, eta baino kirola egin ere bai, eta... Ez? Guen izan dekela mugikorrak utzi mugitzen azteko, egia esan mugikorra ditzek, baino geldikan mantentzeik, eh? Bai. Alaek. Mugikorra izango ezia... Gidairako, beste vuelta basekak horre, bai. Ondo. Eta, adibidez, nola esan dezue, bai, leno beti bilizinatela, eta zeo ze sartu zitzaizuela barruan, zeo zeiteko gogoa, nolatan proiektu hau eta nolatan hasi zinaten hau martxan jartzen? Irakaskuntza munduan gabiltza, irakaslea da, nik titulo daukat, ez dut hortan lan egiten orain, baino... Ikusten duen behar baseola horri igual, ez da? Bai, hori da, ikusten duen... Bai, baina, bueno, dena izan zen apurtzu bet txiripakoa, bai, porque gu erromeri taldeko talde batetik gatoz, eta orduan lehen eskontzak ere egiten genituen, eta orduan esaten genuen, hasi ziren sartzen DJ-ak eta holan eskontzetan, eta arratsaldeko partean utxune bat hor hasi ginen sentitzen, eta zan genuen. Zer egin dezakegu hau nola baite arratsaldeko parteak berriz zeo zer egiteko, eta zan genuen, aurrentzako egingo dugu erromeria bat. Eta nola baite erromeria horri indarran bateko eta zer, atera genuen kantu. Inolako intentsioro barik, bakarrik izan promozionatzeko gure taldea. Eta kantu hori egiterakoan, hainbat eskolak eta zea ziguten, kantu hau oso ondo dago, eta eskolan lantzeko, eta bat eta bestea, eta horra hasi zen guztia, horre erabaki genuen, agian jendeari entzun behar diogu, eta zan, betu, egingo dugu, osatuko dugu diska bat, lehenengoko proiektua, eta hortikan hasi ginen, umen mundu horretan. Naiz eta gero, nire daramate urte pila bate irakaskuntzan, eta horre ere, sumatzen genituen, iniguk esan duen, azkenean... Behar batzu. Bai, azkenean eduki batzuk euskeraz gainera, zenbat eta gehiago izan, aukera handiago izango ditugu guk erabiltzeko, ez da? Eta badakit gainea, eskolaz eskola ibilizatela eta arrakazta jarra eukiezuela, ez da? Jendea nahi zaituztela behaien eskolan, ez da? Bai, kanto kolore bezala, handia dugu, bai, aceptazio oso gona, eta jendeak oso gustora hartu gaitu. Hori benetan eskertzekoa da. Ze harrera eduki egun, eta horre bultzatu gaitu pixka bat, geho jarraitzea baitare, alde batetik egia da, ezin gerela geldirik egon, Itxan egotekoak, ez egita egotekoak. Bagea, hemen, alde batetik beste ibiltzeko, gelditu gabe.